2018ko abenduan egin genuen mintegi bat, Oreki Fundazioak sustatuta eta deitu ziguten gogoeta batzu partekatzeko herrigintzaren etorkizunari buruz. Eta han jasotakoa ea liburu batean publikatzeak zentzurik baute zuen eta galde egin ziguten. Eta hortik abiatu zen liburuaren proiektua. Hasiera batean, mintegian esandakoa jasotzea zen asmoa, baina mintegi hartan bereziki azpimarratu zen ideia bat, eta zen aurrera begira, egungo ziurgabetasunetik eta munduko eraldaketatatik aurrera begiratzen dugunean, zei garrantzia daukan aurreko belaunaldietan eta esperientzia historikoan izan ditzakegun ikasketak kontuan hartzea eta ikasketa horietatik espiritu hori gaurkotzen saiatzea egungo eraldaketen aurrean herrigintzari ekiteko. Liburuan hiru helburu nagusiri erantzuten saiatu gara. Lehenik eta behin, alegin egin dugu argitzeko eta ulertzeko zein izan den euskaldunok tradizioz jaso izan dugun kultura politikoa. Bigarrenik, galdetu diogu geure buruari zen neurritan kultura tradizio horri, hori ulertzeari eta hori une oro gaurkotzeari zor diogun, gaur gure artean ditugun oparotasuna, elkarbizitza eta ongizatea. Eta horrekin batera hirugarrenik, geure buruari galdetu diogu zen neurritan kultura horrek, kultura horren gaurkotzeak lagun diezagukeen gurean gaur egungo mundu aldakorrean ditugun erronkei erantzuna emateko. Eta orduan iruditu zitzaigun bidezkoa zela eta beharrezkoa zela liburuaren abia puntuko mintegian esandako ez gain beste autore batzuei, beste herrigile batzuei, esperientzia batzuei eta dei egitea. Eta horrela, joan gara azkenean 22 egileraino eta guztien artean saiatu gara ari hori, ez da? Esperientzia historikoak erakusten digun hori, gaurkotzen eta gaurtik irakurtzen saiatzen, gustora gaude eta pozik horregatik eta aurrera jarraitzeko ere gogotsu.